Iso Quiz! Gauan guziri ongiturri Iso Quizera, bigarren saiorako elkartu ditugu gaur antzeko bi talde, alde batetik Quartz, Oian de la Ville Materian eta Ibez Mongabur gitarran, eta arten zuet gauan zuei biei, gauan Quartz. Gauan! Untxasiste. Bai. Bikain. Prest hemen borrokatzeko. Bai. Bestaldean, New House dugu Duen Etxeberri Baterian eta Jande Etxeberri basuan, gauan zuei. Gauan! Untxa? Bai. Asizite piskat besen parean motibatzen edo borrokatzen, edo zoino? Borrokatzen bai. Borroka usaintzen da. Laguntzeko partida hortan, gure kintu gore Josu Gien, kortzekin jostatuko zira gaur. Bai, plazerekin. Eta parean, Kamila, ongi etorri? Milesker. Lehen aldia da tortzen zarela iso emakizun batera. Egia. Eta presiat, zira sobera beldur beste zuzuen ondoan. Bat ere. Betzi bezala gaurkoa zazpimantxan eginen dugu, asgaitezen berala, Iso Quiz. Bon, hasten gira ongi. Hasteko entxatuko ditugu zuen bezerrak. Quartz, zuen bezerra. Hori, Quartzena, New House. Hori da, ongi entzun zuen zuleak. Bi parte ditugu hemen, Quartz New Houseen aurka eta gure lehen jokoa izango da. Blind test, orokorra. Kantuak maten ditut, bezorra jutzen kantua mozten dut, bi pundu taldearen zat, pundu bat gehiago kantuaren izenaren zat, eta trompatzen mazizte beste taldeari pundu bat. Argi da? Bai. Hasten gira? Bai. Hasten gira, orduan gure lehen mantxan, horretazen zuet zazpi mantxa izango direla, eta bukaeran mantxa gien erazitunak irazidela jokoa. Lehen jokoaren zat, hasten gira. Hola. Quartzek jodu, Zespartins taldea, eta bi pundu hasten gira Quartzen zat, kantuaren zena? Jotake, eta hiru pundu Quartz ongi hasten da, eta Zespartins kentzen dugu, deneta amaika izango dira. Jotake da sutagarrena. Ados gira, baina kantu horren izena, hori da, ere, bakatu aian da. Bigarren kantua. Gerla hasi da hor. Gala. Free from desire. Nio ezek erantzen du gala Free from Desire, hiru pundu, norzu, kantuaren izena? Gala. From desire. Zut sobera artikoatuko in English. Norkida, Freed from Desire, anuartzen dut ere. Hiru pundu denetan gala entzuten genuen. Untxa egan behar da, beste nez, Beste da. Hola hasten gira. Egan duzu jotake edo jotake. Ne ustez kantu horren astapena zaila izango da, itxoin bederen kantari entzutea. Leize gorrietan hor sartzen gara. Mikel Urdangarin. Mikel Urdangarin, Julen Etxeberrientzat beste ipundu Niozen izenean, kantuaren izena? Ez dune hork? Leize... Ez. Ongin txatua da ere, egan da. Zatozte ditzen da kantu hori. Segitzen dugu? Niozen, lehenik, handu. Refused taldearen izena, bi pundu. Eta kantuaren izena... Hamar segunda. Bost, lau, iru, bi, bat, zero, parean bauzua izena? Bada shape barnean edo ez? Ez hori da, diskaren zena. The Shape of New Punk of Conok, zerbait diskaren zena. Hori da diskaren zena, kantu horitzen da New Noise. Bai. Eta ez bate hitz ezakitzer Kamilak handoen zela, diska Kamila. Nahi nuen galdegin hitz bat balima ginuen, egitelan ginuen ez. It's over! Zazpi pundu momentuko Niozen zat eta hiru ditugu Quartzen zat, segitzen dugu. Julen Etxeberri, bizikifte, ze? Falta, bi pundu gehiago. Aita, pundu bat gehiago. Egresaz, entzun? Gauan Benjadin.
Zuten boztu gabon, noski biadin. Faltaten entzuten genuen, momentuko zermatik ditu nu. 10 bat pundu niozentzat eta beti 3 zuntzat kuartz. Hori ez dakit egeran zaila den duez. Denentzat zaila da, baina zuntzat berdin bate. Jandek, baki, zozen du Jandek. Ikus! Ibes ikus, bai! Bai, ikus. Nere buruan. Nere buruan, hori da, izena bai, 6 pundu, entzuten dugu piskata ere. Bimnako... Jendeari gomendatzen aldugu, joaitzea ikustera klipa. Gutzi ben bat, klipa miresgarri bat. Eta klipa bai, bikaina da, ikusi berda. Segitzen dugu, hori ustez bizkifite joango da zuen artean. Nor zenenik hor, gerran ez dakit. Gure epailaren arabera, kuartzek du jolenik. Kuart entzituztet? Royal Blood. Royal Blood, bipundu. Eta kantoan nintzena? Ezu. No, figure it out. Bai hori da. Iru, bi. Figure it out. Mais hori. Ez, out of the black. Out of the black. Eta zuk entzuten duzu gainera. Uste nuen emain. Gerla da. Bat bidu lau bost, 6, zazpi sortzi kuartzen zat, eta zazpi 10 momentuko New Hausen zat. Out of the black, bai, Royal Blood. Segitzen dugu kantu horrekin. Galafiz Brothers, noski, beste 2 pundu. Kanton izena? Ez dakit. Ez dakizu. Uniformeak... Ez. Ez da... Zia ustelak edo... 33 tonnes d'uniforme. Alde hemendik, dutzen da kantori. Edo ksut ere fan hemendik, ez dakit bien hartzen zuen autotuten. Gelitzen dira, 3 kantu eta segitzen dugu horrekin kaesku kantu bizkitxarra da. Lezoko teiatu eta Gazeta Opadaren kantua zen lezon. No. Lezo. Gazeta Opada. 2010. Exian, bai! Bai! Ez zuten bat ere, kuartz? Idea bat? Arrisko hartu nahi. Kantori zena, ez. Zeru gorriko egunak. Ditzen zen kantori lezoko lema kantua zen hori. Kasu, 10garrena, azken aurrekoa, eta montuko, gazen dut, bat bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, amika 12 New Hausen zat, bat bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, Beti hori genen duzu kondatu, beti? Aldi hori. 10 kuartzen zat, gatzen duzu orduan horakoa zira, hori da. 2 pundu giberean kuartzen zat, 2 kantu gaitzen dira, kasu hori fiteotan da. Etxe berrian nahiak, biziki fite jantzen zuen. Ez, mai ding-ding-dong esanen nuen. Ala, edut taldearen zenanik. Bada pundu bat, jokutzen. Ez. Ez dakit, ez dut. Bost, Tata. lau, iru, bi, bat, Jultz, ez. Bestalean, mazo bauzue? Ez. Ez dugu demorarik ukan entzutuko. My ding ding dong. Zekutzen dugu egin. Biziki zenua da hori, Biziki zenua da. Ez du nark, ez? Ez. Erdoan, pundu bat kuartzen zat, eta kantila da Gunther. Eta berriz ere gobernatzen dugu eta YouTubera biziki ringarria baita. Ding ding dong ditzen da kantua. Eta azken kantua izango da, ongi Amerika amabi, merdu, lako zerbait. Egan nahi du hori erazten duena erazi duela lehen mantxa. Ai. Biziki fite jango da,
Ez bortxez. Nahi duzu egin matematikak. Baina, atxabain duzu, bizki erresa da, bizki ifte jonga. Prest? Kasu? Kasu? Kuartzek erantzun du lehenik. Kuartz? Aleitz tamaider. Bai! Bi pundu! Eta kantua? Txampon baten truke. Eidu pundu, eta egiten du kalkularen abera, 14 pundu, eta... Entzun. Erxada ere, ez? Eta kuartzek justu irazten du lehen mantza hori, eta orduan txikituko dugu bigarren mantzara joanez. Bigarren mantza galdera orokoak zango dira, erran edu musikaren inguruan dira galderak, batzuk sinplak, batzuk zailagoak. Ostion, bezala, erantzun hona, 2 pundu, erantzun txarra, pundu bat beste taldearen zat, bezurak baitu zue. Hasten gira, lehen galderarekin, batzi bat dira orotara. Lasai. Lehen galdera, zoin taldek idatzi du Lastana. Kuartz. Latzen, eta 2 pundu. Entzun dut, zoin taldek irabazi du. Ordean, zaki, tusen Hauskatu untsa Markatu. talde, konkurtso bat, zinu lertu. Bestena, biztan dela, badakitala latzen dela. Kamila, galdu duzu. Kasu, bigarren galdera, Daft Punk taldearen Around the World kantuan, maiten zuet fitesko, zuten zuet kantu hori. Kantu hortan, irratirako bertsioan, zenbat aldiz errepikatua titulua, Around the World, onartzen dut, amarriko gutxiko labela, amarriko utxa. Zenbat aldiz errepikatua da, Around the World kantu hortan, irratiaren bertsioan. Nor hausartuko da. Janen nuke gehiago bertu. Bai, gehiago. Kuartz ez da bate, ari, justu utziko dituzu erantzuten, oida? Bai, hori da eskatzia. Ez guiten albako txakeran bat, eta hor bilena... Are, ados naiz. Ados naiz. Nagasten da. Irurogei? Bai. Irurogei? Irurogei, parean? Eun. Merde. Zer? Laurogei da. Ebe, ala? Pundu bat bat. Do puntu bat neorentzat. Bai, ala ere. Ez neorentzat, noko naiz, besto naiz. Gestuaren zat. Josurik ez dugu iten hemen. Josu, ez du neork. Ezi, 2 puntu orduan kuartzentzat, momentuko. Hirugarren galdera, zenbat partaide ziren aurtengo musikatxiloaldian? Lau. Lau eta... Ailandek, nantzune? Ez. Lau, 2 puntu zuentzat. Baitu zu izenak ere? Uste dut, bai. Nahi gaiazu? Mahilu eta Txomin. Talo mixto? Ixto. Ah, oui, d'accord. Beha, eta lehen zenak. Polit eta Subiet. Polit eta Subiet. Bi. Frank Taurina, zizenaren... Bitxiloreak. Antion Narjandaburu eta Bitxiloreak. Bai, eta Frankena, nizan zara. Zizenaren... Bai, me... Four Francis. Ah, ouais. Taldea, izen horretan eman dute... Nora ditzen da makin? Four Francis. Eta nor ziren haiek? Frank Arriet, eta beste ez dut batez, hautzen, eta zut izena hor. Esker beraren zat matxan. Markatu. Antolatzaile. Ezen dena okan buruan, markatu. Ez da pundu bat horrentzat? Ez, dena asmatu zuen, ezen punurik. Ez dut erran patazia punurik. Laugarren galdera, zoin taldek saldu ditu diska gehienak munduan, edo noiz, diska gehienak. Talde bat da. Talde batek. Besta egia. Zoin taldek munduan zehar. Talde edo artista pertsona. Artista pertsona talde. Ez da berdina talde edo artista. Janduzu talde, beraz talde bat da. Arroz nahi gozu. Hale. Michael Jackson. Michael Jackson. Ez! Jaren nuen gauza bera. Pundu bat, Michael Jackson ez da urgun, Michael Jackson hirugarrena da. Ah, putain, Eagles da. Ez, bate. Ez noaz? Bi pundu guretzat. Hor, pasatu da lehen, ez aspaldi ez? Ez, za pasaino. The Beatles. Ah, Egia, errango jandek, gulenek. Bai, mezu gozatu. The Beatles, 600 milioi diska. Duri, salituzte. Bigarren Elvis, hirugarren Michael Jackson eta laugarren Madonna. Eta Queen, nunda Queen. Queen berantago, ez da, ustut, 50 lehentan dela, baina Eta kuartz nunda. Eta kuartz, 50 azkenetan ere. Hori da, ikoa. Bosgarren galdera, nor da Farrok bultzara? Kuartz. Freddie Mercury. Bi pundu. Konparazar, aipatzen du Queen eta gero iten duzu buruz galdera bat. Eta gero, ez dakitze inizial, ongo painzin. Segiren galdera, zoin talde da gehien entzuna Badok musikatarian?
Berritxarrak. Berritxarrak, bai, 2 pundu niozentzat kantua bakizue? Bai, Lemak ingulak, putain. 2 pundu? Ez, 2 pundu, baina nola bakizu hori? Zenta badukera banoa? Gadas, bai. Bestentzat ez bakizu ikusten zoin den kantu hori. Hori da badoken gehien zua den kantua. Eta segitzen dugu orduan zortzigarren galderekin, zoin egitik heldu da ABBA taldea. Zoin egitik heldu da Quartz. Suedia? Suediatik heldu da eta 2 pundu gehiago. Zuentzat, momentuko koartzen zinean bat bidu 4, 5, 6, 7 pundu, 4 zuentzat New House. Zortzigarren galdera, zoin iritik heldu da Shutagar taldea. Quartz. Eibarretik heldu da, beste 2 pundu. Eta ukatzeko, 9. galdera, nor zen joan den hilabeteko Gomita. Tojait. Horartzen diat. Horartzen diat, zena gisa hilabezizue. Mantxa hori, Quartz, 2 mantxa. Zelako etzen hori nartzen. Eta 9 galdera dira ez ameka. Betan egin dugu? Zautzen dut nik ere Tojait, Kamila. Galdera guziak dira zure generazioko... Beharrik bat dugula norbait. Segitzen dugu eta urrengo joko haintzen dugu kantu bat, Quartzekin asko gira, atera duzue klipa bat dolaza bat biheste, hola, zabait, hiru haste? Bai, Arkustu nahi duzue, pixka bat, kantua, klipa? Ez bate? Dontzuten dugu. Xutikilak deitzen da, Quartz dontzuten dugu, eta notik hirugarren mantxara joango gira. Like.
kuartzen zuten gunean xutik hilak kantuarekin eta klipa atera duzu edola bizpa hiru aste, nontzun gai da YouTubeen bada? Bai, YouTubeen eta Facebooken ateratu ginoan, men bada YouTubeen ere bai. Bada, edo Denetan dira. Spotify, Badoken. Soundchook. Soundchook! Hor ez gira. Soundflex. Segitzen dugu gure jokoa hirugarren mantxadagoaz. Joko hori biziki simplea da, baitut erantzunak zuei atxamatea galdera. Noski galdera desberdinak zaten dira erantzun bakotxantzat, zuei atxamatea galdera on bat. Beti bizala... Bada galdera bakarra? Ez. Gotxe egan dut, bat dira galdera barkatu. Zuk ikusten duzu... Erantzuna aldiz ona izan behar da. Noski. Noski, Camila. Ok, bon. Hirugarren jokoa da eta Amerika erantzun ditut zuai atxamatzea. Galdera, lehen erantzuna da gitarra. Ze jotzen du... Marka. Kuri da? Nori? Davidek behitxarraken. Ez da posible. Ez da posiblea intxarra David izatea. Goliatek Bai. behitxarraken behiz hartzen duelarik. Egin du gainera, surpriz de behitxarrak. Bai, txatxola gaztetxean. Ez. Galdera guztiak ejan duzu hartzen zinitola matxina, momentu baten buruan. Bai, mena zure galdera bukartu zuarik ez Irriak bat. moztu dute. Bai, zera. Moztu nute. Pundu bat kuartzen zat. Pundu bat kuartzen zat. Nik dute bakizan, Camila! Ejan behar nuen Takashi Wagamik. Bai. Seguraski. Bigarren erantzuna. Demura, Amatxerin nahi. Bon, Camila galdu dugu. Bigarren erantzuna, Jack kablea. Nioz. Nola deitzen da gitarra ampi bati lotzeko kablea. Jack kablea deitzen da. Noski. Bi pundu nioz zentzat. Hirugarren erantzuna. 2019. Kortz. Ah non, banuen. Kortz. Ez dute. Noiz ateratu dugu klipa. Ebe, Ez, zentada, zoin urtetan. Eba, eta noiz. 2019. Ez da Bai, 2019. Bi pundu kuartzen zat, ez asiola izaten. Galtzaile txarrak. Horret ez dugu euskaraz egiten? Zain jor dugu. Laugarren erantzuna, Ochoa. Nola deitzen da pizza honan, doni banen garazin enten dituen pizzak. Pizzak enten dituena. Bai. Ochoa, gaten bazu. Lanatua. Bigap. Lau unio zentzat eta hiru momentuko kuartzen zat. Bosgarren erantzuna, gure irratia. Zein irratitan gira? Gure irratian! Ez. Kuartz. Kortzek du lehenik egin, uste dut. Ah bon, jazu leheno galdera egin zin matxina. Jazu duzuan antzuzen desnik deusaren gabe. Aiande garatu du teknika, jotzen du eta direktuki hartzen du hitza, bera balitz bezala lehena. Hori da, nik ez dut deus errante janik erantzun zue. Kortz. Ebe, zein irratian gira. Gure irratia? Ez, errandugu bestean ez zela kondak erantzun hori. Ostion, zagatik. Hola zen dut, ale, bi pundu. Uts bat zingu duzu harik, Camila? Pusik zango zira. Egin dut, ene utxuna. Bai, dut egia zentzulea. Segarren erantzuna, gorkor bizu. Camila, zerbait ratziko? Entxatu. Nola deitzen da? Kasua jantzen duzu. Nola deitzen da behitxarraken basua jotzen ez duena, bainan gitarra bai. Bi pundu, miliskar Camila. Miliskar Aiande. Bazen beste gitarrista bat berritxarraken, beraz... No, me... Adibidez, Aitor... Bai, mena, erantzuna da ere. Ez da zuena. Ziak ere zen klipa ez duzie bakarrik 2019 atera, bestea. Lehenagokoa, 2018an. Hola, hasten bagira. Ez da besteik. Ez da beste Egia etzen atera. Zazpigarren erantzuna. Camila, etan dugu jokoa, du bate? Duna izu zure gauzak egin, dibesekin? Errazu berala, Zazpigarren erantzuna, hiru. Nioz. Zenbat dira pajiko ekipan? Hiru dira. Sortzi eta bost, nioz, aintzinean, sortzigarren erantzuna, sex, drugs and rock'n'roll. Zein da jokero guzian deviz, ez dakin nola lema. Lema, bi pundu gehiago onartzen ditut. Behatzigarren erantzuna, orain da zure garaia. Kuartz. Hemen dikako Deia. kantu baten hitzak. Ez da galdera bat.
Josu ere jaiten du. Me Josu arrainatuko duen eginen du galdera bat egitekin. Noiz erran zuen, zela gure garaia, hemen dikate. Horretzutzen hartzen dut ere. Ederrazen. Amar! Hori da zauri erantzuna. Amar garen erantzuna. Baketu. Txuleta. Nioz. Zein da, sagarnutegian jaten den aragi puska animalekoa. Txuleta, norten dut. Eta azkena, gaga. Gu. Quartz. Gu, atan. Quartz. Dena den, jabaziluko ez? Quartz. Nola deitzen da beste manera batez, garaziko gaztetxea? Gaga, abartzen dut. Eta quartz da... Ez degia, Noski norzek erazten duela mantxa hori, irugarren azen, pasten gira berala, laugarren mantxara. Marga zen hori. Laugarren mantxa itzulpenak dira. Lasen espikatu gut. Hori erresa da. Artu ditut beste eskuntzetako kantuak, itzak hartu ditut, ma ditut webgune ezagun baten itzul gailu batean. Ez duzu egan behar izena edo? Ozakit, jone aldean erran idazu teperroak izintzela erran. Kasumaten dut. Aero straikatzuko zituzte YouTubeen. Egin dute jarik. Bost kantu dira, euskaraz matango dizkizuet, zuai ematea taldean izena, kantua behin bali mauzue, pundu bat gehiago, eta txarra behin bada, beste entzat, biti izala, pundu bat, lehen kantua, izenaren hiltzean. Lana lantzen duten zenbaitek gurutzatu egiten dute. Izenaren hiltzean. Rage Against Machine. Bai! Bai, hiru pundu! Eta bakizu zedek daukan eman. Kasu baten dut ongiten dut, Bai. Izenaren hiltzea, Killing the Name. Bigarren kantua, hori ere inglesez da. Inglesez dakizulek, c'est un peu discriminatoire. Nola dizkitan nuen. Zakin ez da Ez nizen etzatari. Bai. Esnatu. Artu eskuela eta probat makial... Quartz. System of a Down. System of a Down. Wake. Ipundu. Shop Sway. Txatu zira, benazek. Yeah. Eta irupundu zuentzat, hori da, pasten gira urrengo itzulpenera, hori frantsesetik heldu da, eta badira bi kantari. Bitako bat eman. Etxean basoak bilakari dira, eta telatuak zerua urratu egiten dute. Torrenten urak indarkeriak dira. Eta elurra betierakoa da. Poita da. Etxean txoak gure ateak dira. Arguziak ulertzen dute. New Yorkeko igoak entzuten ditugu. Itxasuntzian. Zaila da hori. Joan zure basoak, otxoak zure etxe horrazetara. Joan torrentz zure betiko elurra. Non zure begiak distira, non zure odol fluxua... Hortan usteran duzu? Besoak bisakatzen dit. Joan nora zoazen nire egialdea izango da. Zuneak? Nonai joan zait, ligu guztiena. Bi kantari dira. Zer behar da, artista izena? Bai. Céline Dion eta Garou. Bai! Ez da Garou, Céline Dion da, Jean Goldman. Giro tuira. Ba honartzen dut ere, darbaitzen. Polita zen. Bai. Deskribapen zure ondot. Nien nintzen entzuten, oino. Lagurren itzulpena, frantsetik ere heldu da. Oraindik fada beldur naiz hemen eramango zaitut, banan. Laurogoiko hamarkadaren hasieran arratsaldeak gogoratzen ditut. Giroa beroa zen eta mutilak etortzen ziren. Stantz mizoinak otzbegiak, 3 laurden arteko laguzko laukizuna eskalatu zuten, rebantakini txalupako buruan. Nebuloni mokasinik klasikoen zat, kameo min naiztar gainitu zuten bezain. Ayam, bai! Ayam. Je danse le Mia. Oh, jande! Gerosago heldu zen, Mia dantzatzen dut. ADJ Funk endergeitu. Mia daitzatzen dut dela. Eta, irupundu, zuentzat, 6 nuezentzat, nuauzentzat, eta 5 momentuko kuartentzat. Eta, azkena, inglesetik heldu da. Gunther Gliben Glauten Globen. Emadazu aurra, uhe. Emadazu aurra, uhe. Emadazu... Jimi Hendrix Voodoo Child. Bate! Pundu bat bestentzat, emadazu aurra,
emadazu aurra. Uhe. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. The Offsprings. Taldean zuten, genua du, zuten. Baten zuten, batu. Bestak zuten zerbait ez, bate? Bate. Eta laugarren mantsa hori, Nuauz entzinan, nahi du orotara bi mantsa niozentzat eta beste bi zuentzat kuartzitzen dugu bosgarren jokola. Nabarneko galderak. Galdera bizkisimpak dira, fite, dio, kasu trampak badira. Baitu zue, iru segundar antzuteko. Diotzen bauzue, iru segundar antzuteko, bestela, pundua bestei. Prest? Bai. Peio eta? Mai. Kuartz? Pantsoa. Pantso, pundu bat. Eta pantxo eta peio. Simon eta? Garfunkel. Garfunkel, bi pundu. Bakretu, lau pundu. Stone eta? Chardin, bi pundu. Marzentzat. Suman, Olive eta? Tom. Gu, Tom, Olive eta Tom. Nuauzen. Egan nog duen hitza? Zuek ez erantzun eran aintzin ere. Ados. Berak du erantzuten. Bai, ez. Bai, momentuko ados. Olive eta Tom. Bosgarren galdera, zer da zuen taldearen zena? Be, Nuauz? Nuauz. Zer da pareko taldearen zena? kuartz. Nuauzen fita biten du, bakatu. Bai, hori da. Entzuten da, enik. Entzunen duzu, gaina guk badugu latanza bat. Zoin musi... Ez. Hori, Are, erantzun. Entzun dugu guai arte. Ez da. Erantzun bat? Ez? Pundu bat Nuauzen zatrodan, Zer zen erantzuna? bateria zen erantzuna. Zoin muskat tresna bada zuen bi taldeetan. Bateria zen. Asai. Zortzigarrena, zer da zen indionen lanbidea? Kuartz. Kantaria. Kantaria, bai. Bai, jandut simila zena. Lanbide bat dea. Bai, lanbide bat da. Beritzat bai. Diro ere bazten badu bai. Zer da Michael Jacksonen dantza ezagunena? Moonwalk. Kuartz. Moonwalk, bi pundu. Bai. Zenbat zeta bat dira zizitop izenan? Ah, putain. Bi. Bi. Me matxin. Zer mazotina. Ustez. Lorel eta? Ardi. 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 Eta bai, zori gaitz zuentzat. Inketa zen. Kuartzentzat, bat bi iru lau borxei zazpi sortzi batzi amar meka amabi. Bat bi iru lau borxei zazpi sortzi batzi amar. Yes. Eta kuartzek irabazten du mantxa hori. Hor, galdera simpletan hor dira, Barkatu, oesten bakarrik galderak atxeman dituzu. Seigarren jokora pasa aintzin, hortaz zazpi badela, momentuko kuartz aintzinan da, iru pundurekin, eta bi pundu Nuauzentzat, zuen kantu bat entzungo dugu, Nuauz, hartut laburrena, besteak nahiko luzak baitira, eta ez dugut denborainitz. Zer da? Ah, ez dakit. Ekiak argitzen duenean, entzuten dugu, bere ala. Galdera bata? Ah. Badira horrelako egunak, ekiak argitzen duenak, kantatzeko gogoa darama aroak, buruzoko batean atxikitzen ditugu. Bezperako eguna aztarazten daukute. Badira olako aurpegiak, oren pare batez ikusirik ere, gogoan egoiten direnak. Baina zuet zira horietariko bat. Argi-garria da
Nio hau zentzuten genuen ekiak argitzen duenean kantuarekin, nun entzuten dira zuen kantuak nio hauz? Badoken, iruditu zuen horia? Bandkampen ere. Bandkampen ere. Mara, nio hauz badok edo bandkampen, eta atxemo dituzue kantu guziak, eta gupasten gira, 6. jokora. 6. jokoa, oian hartuko duzu orden kutsa, barnan badira izenak, edo izenak zaten dira taldeak, zaten dira pertsonaiak, joan bazen garagardoa, bazen zer nahizetan da. Oian bat hartzen duzu, Nina izasten? bai, asmarazi beharko duzu besteai, bi taldei betan, zure osa. Hor bat dira zemakiak ere, jango jazu zemakia nik jakin ezadan zoin den zurea. Beraz. Zoin da zurea? Sortzi. 8. Ongi gorde, zuri. Beraz. Berda egin tut? Gure herrialde bateko besta bat da. Denak juten gira ara, eta Gidenak? provinzia da Siberu. Musikaren egina. Musikaren egina. Estantzalitz konduzue, zer jango zenuen, intzina? Musikaren eguna, me ua gabe. Menorek du. Niozek ukanditu, 2 pundu. Ai, don aia. Atxamango dituzte. Zuen ulertu hori. Berda gelditu. Bestek. Jo dute eta errandu zu. Parean, aiande, hartuko zu beste paper bat, eta Ados. jango dira zu zemakia. Aiek? Zemat garen? Bost garena, ados. Nahi zulaik. Kamila, zuk... baina... Kamila, pentsatu dituzu joko batzu igandeko. Eta joko horiek inspiratu ziren norbaitzuetaik, eta norbaitzu horiek ateratzen dituzte bideoak plataforma batean. Eta plataforma hori zein da. YouTube. YouTube erantzun ona beste 2 pundu. Nio hau zentzat, etzen duten bate? Parean? Plataforma? Ez dakigu Kamilaren biziguzia ere. Bideoak plataforma batean. Kasi jo dut Kamila Grazia Wikipedian. Pasiko duzu kutsa besteai, Ibes. Bai, hartuko duzu papel bat, rengo diazu zemakia. Kasik bezatutut lehenako. Ibes, zein duzu? Zein zemaki? 10. Garena. Entzun, Iso emankizun guzietan da tipoa. Nio hauz? Ez dugu mikroa horregatik. Nio hauz? Ez duzu idio. Me bai, jo dugu. Aldatu dut mikroa zen enaitzina maitzen. Jo duguetan. Ordan. Jotzen aldut ere, Ibes. Bai, me jo dugu. Bo, Josu? Ez, eranen noen matxinik. Ordan, zuen artean, adoseman. Netzat da Josu zenta eman du txilintxai Josu buruz. Josu ez da bortxaz. Bost. Lau. Iru. Bi. Josu Guillem, Ibes, eta bai hori zen. Josu, Guillem. 6 pundu. Nio hau zentzat, kutsa pasatzen zu. Hortako eman zinen txilintxa beranduan? Ez hau zentzitut, Ibes. Ze fuina duguna. Erraidazu, zein zemakidan juren? Iru garena, ados. Zuri, nahi zulaik? Aliande zien lehen taldearekin. Kuartz. Erantzun bat? Ez da taldearen izan. Iura barra. Ez dakit. Hori da zuen erantzuna? Ina barra pundu bat nio zentzat. Yes. Hori zen? Segitzen alda, ala ere? Nahi bozu segitu? Nahi nuke afantzua. Nahi segitu. Intzinuten obekien pasa. Aldakan. Ere pundu bat bakik zuentzat, Bon. Aldakazen. Berzen txatu. Gukuri ez dugu jakiten ala ere. Bai, mes Hori fascinada. da jokoa, oian. Bai, edo. Nuri da? Josuri izango da, azken aurrekoa, notik Kamila haukaen dugu. Josu, zein zemaki? Bi. Hasten zira izulaik. Bai. Tongo zira zuki bat, edan txortu niz. Segitu. Ez da hain erresa esplikazioa, gure entzulek, gure dezaten ez dako luze den, hola. Musika talde bat, utzia dute, Bai. orain, pastu ziren, diaz?
Espeletan... New House. Ez dute utzia Erantzun horiek. bat? Urmurau. Urmurau, ez. Pielete. Pielete zen, bai. Lehen pundua. Zien pasa espeletan. Kuartzen zat. Nik ere hori baden... Lehen puntua. Ez da dauk. Ez dute Zistan bi beste. Non, baden kasik. Eta, Zamate azkena. egiten du hor. Ez dugu irabaztela? Ez duzu irabaziaz. Are. Kamila ingo dugu ere, azkena? Bai. Nahi dut ikusi Kamilak nola. Pasan duzu kutsatai, oian? Kutsa pasarazten dugu. Kamilari hartuko duzu papel bat, zemakia erran, eta astentzera nahi duzulaik. Oh, aiande bikain gurea hori. Zein da? Zein zemaki? Amer. Zein zemaki? Bai. Sei. 6 adas. Aiande, bojoitzira iragan egun batez. Bai. Antzerki batetan izan ginean elgarrekin. Bai. Antzerki hortan kantu batzuk kantatu ditugu. Eta zoin taldearen kantua kantatu dugu bukaeran. Magnifikoa zen. Uste dut Antion kajonean ari zela. Bai? Buena vista Hori social. da! Eta beste bi pundu, biziki ongi aizizte ino. Biziki ongi ezagutzen zizte zuen artean. Istan da. Egin beharko da indar bat gehiago elmolariko, kuartz, otai. Bai. Eta sorpresa gabe, inoauz ira bazle mantxa hortan, eta gana du, iru egiten duela. Eta azken mantxara heldu gira, eta azken mantxaren zat gezur bat erran dizuet. Asientzin erran dizuet, blindtest zinema izango zela. Bai. Ez da egia. Joko Inkanteak izango dira. Blind test inkanteak. 10 kantu minuta batez. Bai. 10 kantu minuta batez. Ezer da hori. Minuta. Kusuko duzu, gesada. Minuta horren bukaeran. Kuinen kantuak. Bai. Ez esplikatu nahi hor da zaizu, Kebila. Esplikazan duzu. Ez, Egizu, bai. Emanen duzu gai bat edo la. Bate. Ez, entzunen ditugu 10 kantu random. 10 kantu random. Zenbat, erraitan ditugun zenbat asmatzen ditugun. Ez egin olako gauzak ziakiloak. Kusat zituztet kuartz, horretik ez izuet erran lehenago. Hai dira zukeitan. 10 kantu izango dira. Bai. Ok, 10 kantu izango dira, minuta batez. Bukaeran, inkanteak ingoitugu zenbat kantu, zenbat talde atxamaten alditu zue. Ez idatzi, zasidazten. Presiste, 10 kantu izango dira. Azten gira, bere ala esitasun otoi. Maite zaitut, maite zaitut. Du hast mich. Legalización de calidad y barato. And she's buying the stairway. Sobera! Amar talde ziren inkanteak asko gira nioa zuek duzue eskua, don zuek hasten ziste, zenbat talde atxamaten alditu zue? Bost, parean. Zazpi, parean. Orte gehan merkia edaz? Gehiago beraz. Sortzi. Sortzi, bai, ez? Behar dira taldeak edo kantuan izenak? Taldeak. Ok. Usten duzue, sortzi, nahi ditut. Nik bi bat ditut. Pijitz eta Porotx. Pijitz eta Porotx. Bazen Rammstein. Rammstein. Led Zeppelin. ACDC. Bat bi hiru lau. Escape bost. Bai. Bai. Erraitan duzu. Xutik. Bai, xutik. Xutik, sei, bat bi hiru lau bost, sei. Denbora! Errazu, tampi. Bauzue huts bat. Onartzen dut huts bat behik. Bon! Badugu huts bat? Ez dugu momentu. Ben Harper, ez. Hutsa, ez da gehiago. Bat bi hiru lau bost, sei, beste bi nahi ditut. Zenbat segundu galditzen dira hor? Ata, ez da delen txori egitea. Basatzen da, Daft Punk, eta azkena, azken bat. Bost. Lau. Hiru. Mendikat, bai, sortzi. Bazen kortatu ere. Sortzi. Bai.
beste biak kortatu eta azkena? Eta, bai, xutagar. Kiss xutagaratzen bate. Zer zen lehena, bazen bat hor? Kortatu. Bitxian. No, ez ginaken zenez jokoaren astapena. Hori zen, kortatu da. Lehen bi punduak orduan New Hausen zat eta bigarren inkantera, blind test inkantera, pasten gira. Kasu. Dauden aiztugulako doktrinari autoridadari aberririk donartzen. No somos nada. No somos nada. Sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo de la. Alta pangora, pasori pasó. This is ground control to Major Tom. Amar talde ziren, kohartzeskoa duzu orain, zenbat? Sei. Parean? Utzi sei, ustez ez zituzte sei. Ustez bai. Kasu? Baitugu zazpiguk? Nik ez. Egin gai. Bentsatzen dugu, zazpi. Zazpi, ale, zazpi. Parean sortzi? Ez? Nik ez uste. Ez. Sortzi, New Hausen zat. Maida zue? Lapoia. Julenek errezibitu du mezu bat eta erakutsi... Normali, ezen txareak endu behar, otoi? Ez du deusiko sinik. Bakan genuen txare ustea. Zer da mundu hori? Zulagunak bilatzen dizkizue, baki surniz. Lapoia. Berritxarrak eta... Berritxarrak, lehen utxa, kaput. Berritxarrak ez da. Willis Drummond. Willis Drummond bada. Ez erran duzu lehena? Ez nik erran dut Lapoia. Ono hiru minuta hartuko du historiak. Fermin Muguruza. Esne Beltza. Esne Beltza. System of a Down. Bat bi iru lau. Kalakan. System of a Down. Sei Kalakan. Kalakan... Zabat nangu zazpi? System of a Down. Unza. Unza, bai. Bat bi iru lau bo sei zazpi. Eta beste bi pundu. Ez sekulan erran. Zuentzat, besteak baitu zuen? Errexada trampain ez Benetan pasatzen dira, eraz. Bazenikien, Josu. Besteak bazituzten da bate? Besteak ez? Ze bazen besteik. Besteik. Guk janditu zazpi untsa da, dira. Bi pundak baitu zuen. Daft Punk eta ACDC eta Kiss. Linago zen. Bazen Joshi Ripiau. Bazen David Bowie. Eta bazen Lofofora. Buvi du cul. Exactement. Eta azken blind test inkantea beste ama. Ofizialki bai. Baina ere mengira jokoren zat. Horan segituko dugu. Zuregatik da, Kamila. Justu galdera bat. Bai jaiazu. Ikatzian pasai... Bai jaiazu. Bai jaiazu. Pasaintzin egin dugu Shifumi bat. Bai. Eta irabazi ginoen eni esker. Bai. Zer irabazten zen horrekin? Bezuk zenten... Da, soke, barka. Eskua. Gure entzulak guartzen aldira ze humila den Kamila. Itxoindu horren bat... Gatzaile txarra, Josu. Itxoindu horren bat rateko ere. Humila. Hale, irugarren baiteztik kantea, goazen. Ez dira betiko garaionena. Aizen meneko Stupéfiant, truc stupéfiant. Beaucoup de travail, comme pour un album d'Astérix. Errepika batetan naginen artian, ritmoaren garri bat atzaman genian. Azkena zen, 10 talde baziren. New House, zuek duzu eskoa. Zemat? Sei, nuke. Salziztela sai,
Sei? Zazpi. Sei bat. Zazpi? Sorti. Sortzi? Behatzi. Amar. Ez dit ez, ez bat amak. Kamil. Ez, indezatela behatzi. Tantatzen aldugu, amar. Beno, mizugu gara. Indezatela behatzi. Zaude, errandu ama. Ze irabazle deja egiten duzu. Hori da, garria da. Osten diegu? Hale, kuartz. Amar. Kuartz, entzun nahi dut, behatzi errandu zue. Ertzainak. Ertzainak. Metallica. Metallica. Agustin Alkat. Agustin Alkat. Stupeflip. Stupeflip. Beatles. The Beatles. Masisteria. Masisteria. Horki oianek hartu berdu orain itza. Horla. Nogen. Nogen. Putain, nogen zen. Queen. Queen. Azkena? Azken bat. Giltzen dira bi. Beste naiz jaiten aldugu ere. Behituzu, Kamila? Beste biak? Uste dut. Beste biak, Bai. Beste naz dena galtzen dute. Berriz errepika erran dituzienak? Nogen. Bo, beden bat dut. Azken bat. Utzi. Ez? Zuzue? Stupeflip. Ejana, Josu, ejana. Beatles. Agustin Alkat bazen ez? Agustin Alkat erana da. Nogen. Nogen erana da. Bez? Bi talde euskaldun, bat Jaiten alditut? heavy metal, bestea... Enome. Bestea jaten bat dut, sobertsa. Bazu? Xutagar, beraz, bazen xutagar? Ez, bazen nola deitzen dira. Siberutz. Siberutz. Eta latzen. Eta latzen, hori da. Eta... Eta zer? Ikuiten nuen zinemanik. Mantxa hortan niozek irabazidu, eta egiten die lau mantxa eta 3 kortentzat nuauz garaile egun. Eskugira galtzailean kriketarekin, nola bizi izan duzue... Otoi, ez hola hasi, errespetatu fiskat. Nola senditu zue erdoan garaipen hori, galtze hori, besteen garaipen hori bakatu? Ez dakitza eran hor... Blazatian ito. Bo, gero ari begira obetu epaiketak ere. Bai, Bitu hori da, nire gatik zen da bai. Bestalian, Nuhaus, nola hartzen duzue, Kamila entzungo dugu bukaeran interesgarri zen baita? Kasik gure mailako... Kasik. Gatza, irabazle hona? Irabazten dute ejanez David ari dela gitarran berritzeraken, voilà. Egia. Neno, erraiten zuen David Ondarzek iten zuen. Davidek entzuten badu, noski, agur jamatzen jogu. Eta hoa galtzaile txar bat... Irabazle txar bat bakatu entzungo dugu, erba? Kamila, trabaitrateko kortzi? Irabazle bizitona da, Kamila. Ale ere horietaz fan nizala. Egiazko bizi momentuak iso emantzionetan ere. Nahi du sartzea urririk, aletan. Borretama, 5 minuta zaletu izan gira isokuzen, milesker zuei kuartz, milesker zuei Nuhaus eta bi jokerak Kamila eta Josu, eta harten zuet laizter arte zuei. Konzertuak betu zuei laizter, badugu demola pixka bat? Ez. Ez, oke. Guk ere ez. Entzuteko randugu Nuhaus, Badok eta Soundcloud. Bandcamp, bakatu. Eta kuart entzuteko? Soundflex. Be plataforma guzietan. Guzietan, zartistak. Internazionalak ziste pixkat, hori da. Maizteriz ere. Eta nik noizuet entzulak. Mineska entzutagatik eta eluden hilaberte arte iso quiz 3 entzat.